Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Entzuleok ondo etorri, badakizu Eusko ikaskuntzari esker, beronek bideratuta gai ugari ekartzen dugu uinetara, zeuen belarrietaraino eta gaur ez da gitxiago izango. Eusko ikaskuntzari esker badaukagulako gaur bere gairik, beraz, gonbidaturik. Irakaslea, idazlea, literatur kritikaria, Eusko ikaskuntzako bazkidea eta laster aitatuko ditugun jardunaldietako partaidea. Hori da, geure gonbidatua, Álvaro Rabelli, ondo etorri. Eskerrik asko, banai. Eusko ikaskuntzaren hizkuntza eta literatura zailak Euskal Herriko Unibertsitateagaz batera konferentzia zikloa osotu dau, ia amaitu dau. Martxoaren 7 hasi zen eta maiatzaren 9 amaituko da literatura eta zinea. Hori aztertzeko, Álvaro. Bai, hala izan da. Bueno, egia izan da, aurten izan da halako zikloa, Eusko ikaskuntzak eratu dagoena. Egia izan da, bueno, aurten izango da 3. zikloa, ezta? Aurrekoetan beste ziklo bi egin dira eta aurten nola izan da, gaia, zinea eta literatura. Egia izan oso gai emankorra benetan. Bai, ez da emoten da bai ez oran urrunetik begiratuta. Bai, egia zan, mankorra da, bi arte adirazpen hauen arteko harremana oso estu bada, benetan. Uste dena baino estuagoa. Bai, egia zan alkarri zordotzien nahikotxo. Lastertartuko gara horretan sakonago, baina aurretik aitatu daigun Álvaro, ekimen hau nondik etorri dan? Bueno, hau da, beti Eusko ikaskuntzak Euskal Herriko Unibertsitateagaz batera eratzen dagoa zikloa. Beti literatura izpidea, baina gai ezberdinakaz. Zaterako aurreko urtean izan zen Euskal literatura eta gatazka. Horren inguruan eratu zen. Eta aurrekoan beste bat. Ordan aurton, izan da zine eta literatura. Beti apurtxo bat literatura da gai nagusia, baina beti apurtxo bat literatura ikuspegi hori zabaltzearen, beste ikuspegi batzuk emotearen. Eta beti beste gai batzuk lotuak. Hori da, eta adituak egoten dira, ziklo bakotxean, arlo bakotxekoak, ez da? Hori zela. Oraingoan bere egon dira adituak? Bai, ala zela, esaterako lehenengo egunian izan zen izpeagoenaga. Apurtxo bat izan zen bera izan da, honetan bada zuzendaria, eta apurtxo bat bera da bil orain literatura, euskal literaturaren liburu batzuakaz, zeru horiek eta halako liburuakaz, eta apurtxo bat, ekoizlearen edo produktorea edo zinegilearen ikuspegitik eta zelan eroaten den testua pantailara. Bai? Izenburua horrena barkatu Álvaro, berdea aurrezut, izan da, zeru horiek testutik pantailara dinetzen moduan, ez da? Bai, hori da. Zelan egokitzen den testu bat, berez literarioa den testu bat, pantailara, zine hizkuntzara, zelan egokitzen den, ez da? Hori mundu bat da, azkenean? Mundu bat da, oso mundu zabala da, askotan erabilizan da zinean, eta, gurean ere ez da egiten den lehenengo aldiz. Aurrekoetan, bat ez 80ko markadan, euskal literaturak, nahikotxo hartu zen, filmeak edo egiteko. Bai, egia da, hori hor bat ez 80ko markadan izan zen, apurtxu bat, loroaldi bat, ez da? Euskal zine eta euskal literaturan arteko hartu hori orduan zendutu zen benetan. Aurrekoan, egon dira bestelakoak, zinea sortu zanean, literatura hartu zen. Erreferentzia moduan zinea sortzeko. Orduan ez da barria. Eta euskal literaturan, ez euskal literaturan, bai euskal gaiko literaturan, zaterako Ramuntxo hor dugu, berez ez da Euskal Herrian sortua, frantzese sortua da, baina ja 1918an hartu zen filme bat egiteko. Liburu hori, novela hori. Esate baterako. Hemen agertzen da, Aritz Gorrotxategi, Euskal Zinemaren historia bat. Hori beharrezkoa zen, ez da, apurtxu bat, parte hartzaileak gazteak izaten dira, ez dugu zen, unibertsitatekoak, bai, bagara, eta publikoa bere bai, esan gura dut. Orduan, hor beharrezkoa zen erreferentziak emotea. Eta ez da, euskal zinean historia be ez da gai oso ezaguna, edo batzuentzat ez da ezaguna. Orduan hor, apurtxu bat teknikaz gain,
historia referentziak emotea oso beharrezkoa zen, eta bueno, horretaz arduratu zen. Aritz Gorrotxategi. Bai. Zuzeu, aurrengo egitarauan, Bai, Álvaro, eta Kareletik. Kareletik, claro, nire asmoa zen apurtxo bat, ja, ikusita horrekoek zer egin eben, adibide jakin batera hurbiltzea, ezta? Eta hartu neban, zergatik Kareletik. Bueno, Kareletik da Andu Lertzundek zuzendutako filmea, ezta? Eta aldi berean idazlea da, gidoilaria da, orduan, niretza zen, oso pertsonaia paradigmatiko, ezta? Zelan literatura mundutik, salto egin eban zine mundura. Zelan izan zen hori, guk eukidugu ganera sintonia honetan berarekin berba egiteko aukerea, aitatzen genduan 16. aidanez, edo gaur eguneko gidoiak egiten dituenak, ez da baina alde handia dago. Bai, baina 80ko hamarkadako Andu Lertzundere ibilbidean nahiko koherentea suertatzen da hori, ezta? Esan dut, 16. aidanez, liburuagaz hurbildu zen zine hizkuntzara, zine lenguaiara. Indartsua dan lan hori, ezta? Bai, oso beharrezkoa eta bere ibilbide literarion mugarri importantea, bere bigarren mugarri importantea. Lehenengo izan zen, lehenengo ipuin liburu, ezta? Baina 80ko hamarkadako Andu Lertzundi batez ere 16. aidan ez da. Eta da berez ja literatura eta literatura lana da, baina zinetik urrurrean dago. Orduan, ja konbatre kostau zinera erobatea. Eta egin zen erdi metraia moduko bat, ezta? Erdi metraje... Ez labur ez luze labur hori da, erdiko, telebistarako gelditu zena, ezta? Telebizinorako gelditu zena. Eta horren ostean, nik uste dut Lertzundik hartu debala apurtxo bat zinearekiko, ez dakit, zaletasun hori, urbiltasun hori, eta gero hor egin eban, hortik egin eban Kareletik. Kareletik. Eta gero jarraitu eban, apurtxo bat zinearen horren ostean Kareletik sortu zen eleberri bat, Tobako Daiz. Harreman handia daukana Kareletik, bai gai aldetik eta bai zen aldetik. Eta orduan, esan daigun, Lertzundik bete bala markada bat, aldi berean filmeak egiten eta liburuak idazten, baina alkarrengandik oso hurbil dago zenak. Kate bat izango balitikele. Kate bat. Eta hori behar bada gure bai zine eta bai literatura sisteman, adibide paradigmatiko bat, esanguratsu bat. Gero hor eten zan. Ja, Aragoiko hamarkadaren hasieran eten zan kontua. Nik uste dut, hor dena dela Kareletik zan behar dugu gure 3K famatuen artean dago zala. Gure 3K horrek dira Kalabaltza Tripontzia, Kareletik eta Ke arteko gunak. Apurtxo bat, euskal zine hori egin guran, emon ziren badibirik importantenak. Geure entzulari azalduko zanzkio Kareletik honen mamina zein dan, Álvaro? Bai, Kareletik azken baten da zine beltza o zine poliziakoren adibide bat. Akzio zinea da, neurri baten akzio zine txat hartzen da, ezta? Baina, esan daigun zine beltza da, zine poliziakoa da. Baina kokatua itxas giroko herrizka baten, nonetan arratzalen bizimodu agertzen den. Ordan badauka kurioso bat, zine beltza izan arren, edo akzio zinea izan arren, badauka dokumentaletik nahikotxo. Eta egia zan, egituran eta zelan eginda dagoen argi ikusten da, zelan autoreak, egileak, zehazmo eukin eban arrantzalen bizimodu latza, ez idilikoa, latza baino, agertzeko. Orduan, alde batetik bada zine baltza eta bestetik zine dokumentala. Bietako nahazte bat. Bai. Berbaldietan horren inguruan egin duzu, berbal luze eta zabal. Hori da, bai, eta gainera horretarako adibide polita zan ikusteko hainbat teknika, zinearen hainbat teknika. Bide batez, ezta? Ez da oso arrunta, arrunta bada, egia esan zine modernoan arrunta da generoen arteko nahazketa hau. Esaterako, filme barruan, pelikula barruan, ikustea, berda da zinetik, zine gure ideiatik, ezta? Zenan aldantzen den beste genero bat. Baina ez da gaur egun. Bai. Ez da aktuala dana. Aktuala da. Ja aktuala da aspalditik, ezta? Torso gueltzekin, hasi zen. Ziudadanokin horretan, ja dokumentala hor genuen. Hor genuen filmean. Eta gero bestetik, filmea girotzen da, esan dugu, alako herri baten, arrantzale herri baten, eta da, droga kontrabando ingurukoa. Egia zen, badago trama bat, hor kontrabandistaren arteko, tirabirak, hilketa bat gertatzen da,
eta purtsu bat trama horren inguruan garatzen da filmean. Eta filme guztien lez, maitasun historia bat dago. Hori ezin da falta. Zelan, faltako da. Bai, purtsu bat hori, trama aberazten dago. Gazi gozoak. Bai, gazi gozoak, ez da. Álvaro, Arkaitzkano agertzen jaku hemen. Berak be hartu dabalako parte, literatura eta zinea aztertzeko jardunaldiotan, literatura, gidoia, zinema. Bai, eta hor badugu beste adibide bat, behar da Arkaitzkano gidoilarien artean badugu gazteenetako bat dugu, ez da? Orduan beste adibide bat emongo dago, ez da? Bera da aditua gidoi gintzan, eta bere literatura hurbiltzen da zine lenguaiara. Orduan hor bada beste, bi aldeak emonal dituan beste bat, ez da? Bazalan bere literaturaren ekarria hurbiltzen dan zinera, eta gero berak zelan sortzen dagoan zinea. Zinea edo gehien bat telebistarako, ezken telesaiotarako zerak dira, ez da? Orduan zelan idatzi behar da, berak emonal dau, oso adibide praktikoa, eta oso polita eta. Ni guzurrek ez zango, Arkaitzkano gana aurreratu nintzen arako Atlantikoa zeharkatu eta piano gainean gozaltzen New Yorken idatzia banean. Eta horrek, apartekorik eukan, eta hortik aurrera asko idatzi da Arkaitzkanok. Bai, hori, uste bidaia hori oso importante izan zala. Bai, ez da. Bai, kanoren lan horretan. Lof baten egoan bizitzen, piano gainean berak gozaldu egiten da. Bai, hori da, eta gaina izan, nik ez dut idatzi behar, nik ez dut ez asmau behar idazteko, ikusten dut dana, idazten dut, ez egia da. Eta egia da behar bada euskal literaturan hainbat adibide dugula kanoren estilokoak, esan gura dut Ameriketako realismo horrek badauka tiradizo handia geurean, gure literaturan. Esango zenke Álvaro gero eta gehiago? Nabarmena dela, ez dakit gero eta gehiago dan, baina ja aspalditxu baten, esan edo, ja laurogeita hamarkadan hasita euskal literaturan dugun estilo bat dugu, ezta? Errealismo hori, Amerikar estilo hori. Ade batetik, errealismoa den eta gero beste errealismo mota bat. Errealismo zikinagoa, esan da egun, ezta? Ordan estilo horrek biak, nahiko indartsuak dira geurean. Orain, esatelako dugu, nahiko indartsu Paul Auster itzulpenetan. Euskaratzen, Daviz, buru eta belarri esan nahi dute liburuak argitaratu eta berehala euskaratzen dira. Eta hori da, oso adibide polita da, zinea eta literaturaren arteko hartu estu hori ikusteko. Eta hain zuzen, estatutu batuetako idazlea da, eta estilo horretan kokatzen dugu, eta eragin handia daukana gure literaturan. Igartzen da, euskal literaturan. Bai. Behar da, Arkaitzkano izan da, adibide gazteen artean, oso ezaguna, musika mundura ere hurbildu izan dana, blues eta jazzarena, da purtsu bat horrek eta musika horrek gainera, zineagaz, zine beltzagaz, zine poliziakogaz, zer ikusi handia daukiena dira. Dudabarik, doinu horrek, nota horrek, eroaten gaitu. Eta ezaguna dira, filmetan, ez da? Beti imaginaten, jazz doinua edo blues doinua, alako filme zaharrak, ez da? Zuri beltzazko filme errekaz, ez da? Egia da. Oso erakargarria dira. Hemen aipatu ditugu, Aizpeagoen Ara, Aritz Gorrotxategi, Zuzebo Álvaro Rabeli eta Arkaitzkano jardunaldiak dira, badinogu Eusko Ikaskuntzak bideratuta, Euskal Herriko Unibertsitateagaz batera, etorri diranak literatura eta zinea eta literatura. Esan dugu atarian, ez du adala euren arteko harremana sakonduko dugu horretan, Álvaro? Bai, eta egia zan, zinea denetik sortu zan jartu mona, esango, behar badazik erabateran zineak hartu eban literatura erreferentzia gizazta, gidoia sortzeko. Genduan eginda historio interesgarria izan daitekena, eta zineak egiten eban, adaptazioa egiten eban, ezta? Eta hori izan da, azikeratik, zineren historia azten den momentutik. Eta genia zenbaitetan estetika biak, estetika bat zabaldu da bietara, arte adierazpen bietara. Vanguardietan, ez oterako, 20. mendearen azikera horretan, ez da? Espresionismoa bagenduan pinturan eta literaturan, zinean bagenduan. Orduan, hartu man estetik hori oso indartsua zen, eta zikeratik izan da, ezta? Gero ze etorri da, zinea izan da literaturan eragindauana. Zinea garrantzia hartu gala, zineak eragindautzo
literaturari. Eta egia zan, gaur egun idazle askok, eta gurean oso nabarmena da, idazleok dekogun mundua referentzialori, kultura referentzia, ja ez dator, ez jatorkie bakarrik liburuetatik, ikusten dugu zan filmetatik baino. Ordan gure mundua ja nahiko zinearen egituratuta dago, eta horren errezagoa da, idaztea zinea egingo bakendulez. Ordan, ortoman hori, egia zan, ondino gertatzen da bietakoa. Ordan, zineak hartzen dago referentzia edo historio bat. Bai. Sortua, eta adaptazioa egiten dago. Baina, orain, nabarmenagoa da zinearen hizkuntzak ze eragin dauan literatura sorkuntzen. Horregatik, egia zan, elkarrenganako bidea da. Eta elkarrenganako bide hori oso estua da. Egia zan, nabarmenak dira bien artean dagozen aldeak. Hori bere bai. Zer gordetzen dira alde horrek, baina beste modu bat ikusteko da, esaterako, zelan aztertzen dugun filmen bat. Berdin aztertzen du filme bat edo eleberri bat. Egia zan, terminologia beraia erabiltzen dugu. Narrazioa, azken baten, bata da narrazio idatzia eta bestea narrazio kontatua edo iduriakaz, eta emona. Eta iaia terminologia bera erabiltzen dugu baterako zinbesterako. Orduan erraza da batetik zinbestetik abiatzea, Gero nabarmenak tartean. Bai. Zen aldean tartean egon da. Bai, oinarria aipatuta izango litzateke hori. Zuk zer esango zeunke ekarri dabela jardunaldiok? Zalantza barik, badinozu, aberazgarriak izan dira. Bai, aberazgarria izan da, eta batez ere hori, esan dodana, parte hartu daben publikoan, edo entzule izan direnak, ez gazteak izan dira, gehien bat unibertsitateko ikasleak izan dira, azken baten unibertsitatean egon dago, errezago izan da bezta. Bai. Eta, gazteak dira, hor dabiz, 18-20 urte inguruan dabiz, ezta? Ordan konturatzen gara, batzuetan, zer referentzia falta daukien, ezta? Eta aldik ez da talde horretatik eurentzat oso aberazgarria dela, ezta? Ze bai, literatura ikasketak egiten dagozenak dira, ezta? Eta, portxo bat irakurleak dira, irakurzaleak dira, ezta? Beste batzuak alderatuta. Baina gero zinera ze zine ikusten dugun gaur egun, oso zine komertziala, oroar, eta ez dut zago erreparatzen, zineak beste zera bat daukala, adierazpen artistiko bat dala, orduan ikusten dugu berda filme zaharrak, baina ez dira oikoak, telebizioan pinten dabe sordu txikitan, ez dakiz zer, ez da erreza, orduan, betan naikari zendu auki behar dugu, alako filme bat ikusi nahi dut, honengatik. Goizaldeko irurak zuri bantzea. Eta, orduan, zinaren historia, zertan izan da ikusteko, hor faltaiak ez referentziak. Eta, zelan bait, alako jardunaldian, aukera izan dugu eta pared izan dugu alako referentziak emoteko. Zinea sortu zanetik. Eta zinearen narrazioa zelan sortu zen. Zazikera baten ezekien narrazioa sortzen. Ikusten filme bat, alako enkuadre bat, argazki, bai mugimenduan. Baina gero zelan urbildu zen filmearen teknika, zelan urbildu zen literaturara, eta batez ere elipsiaren bidez, zelan hasi zen benetan gaur egun normaltza hartzen dugun zinen mota, zelan hasi zen, baina hori prozesu luzea izan da, garapen luzea izan da. Luzea. Eta hori izan dira mugarriak. Eta mugarri horren barri izatea, oso importantia da, eta nik horri oso aberatzen deritzot, eta alde egindu nintzen, nire alde egindu nintzen, zuek ikusi behar duzu filme hau honengatik. Behar bada ez jatzue gustauko filme hau, baina ikusi behar duzu honengatik arrazoiren bat, ezta? Hor dugu azikera batean Griffinen The Birth of the Nation, el nacimiento de la nación, egia zen filmea, batzuek esaten da hori oso fatza dela, baina hor hasi zen zine modernoa. Hortik aurrera hasi zen, zinea modernoa, kontaera modernoa zinean, ordu arte ez zekien zinea, gure ikusten dugun zinea ez zekien kontatzen. Hori mugarri bat. Hor mugarri, lehenengo mugarri importantea. Ez lehenengoa, bigarrena, esan zan, lehenengoa, Lumierra nahien, ez da, historia, ez da, azken baten, zinea, enkuadre bat, eta mugimendua, hori zen zinea. Baina gero ja historioa, zelan kontatu behar zen historioa. Eta hori izan zen mugarria.
Eta gero jaurrerago beste mugarri bat. Eta nik esan, hor aitatuko neuke Orson Wellesen filmografia. Hor hasten da zine klasiko eta modernidadeko zinearen arteko aldea ikusten. Eta hor filme polit bat dugu, esatera damar esan gai horretan, ez da? Esate baterako. Ez dut publizidaderik egingo, baina Bilbon museo batek atzera begirakoa, Orson Wellesen atzera begirakoa eskaini dau oso ederra benetan, eta Orson Welles ezagutzeko bikaina. Bikaina, eta hor esaterako zinearen historia ezagutu nahi dauenak, hor dauka aukera ikusteko, ze ordura arteko ze zine mota egiten zen, eta horren ostean zelan hasi zen egiten, Ausartuko naz esaten aukerea urte amaiera arte dagoela. Bai, uste dut ala. Uste dut. Bai, orduan gura dagoenak ez da jala galdu, benetan hor dago. Eta badira beste esaterako literatura, eta behar badan ni horretan gehiagotan diardut, esaterako testuarteko tasun, erreferentziak, filme batet, liburu batetik bestera, baina filmean bere bai, eta nik aitatu neutzen ikaslei behitu, menduzue, esaterako Griffinen honetan, mendozue Valkirien erasoaldia, Wagnerren musiko negat. Baina hori izan zen, bitu, 20. mendearen azikeran, baina zen filmetan agertzen da hori. Borduzue apokalipsis nago horretan, orduan, testu arteko tasun referentzia horrek, ez dira sortzen edo zin modutan. Azken baten, referentzia dira, eta hori, eta literaturan bardin. Bardin, eta filmetan bardin dekoguz. Ordan hori guztialako referentziak edo paralelismoak ikusteko, muntaiak, zelan egiten den muntai literario, narrazioaren muntaia, eta zelan egiten den muntaia hori filme batean. Eta egia zen, holan, bide batez, ikaslek gauzabiak ikasten da bez, ezta? Bai, literatura eta zinea. Eta ez da bakarrik esango nuke behar bada urrengo jardunaldietan bestelako gaiak moleik ez, esaterako zinea eta literatura eta pintura eta literatura ez da zen, literatura eta bestelako arte adierazpen kas batera beti dago hartu eman bat, hartu eman estetiko bat, beti egon da. Zudinezuna adierazpen mota bat alako. Arte adierazpena mota da, eta batzuetan hurbilago egiten dira, bestetan urrunago. Gurean behar bada bizi dugun momentu horretan, osta bere euskal zine bat sortzeko asmoa dau. Egia zen guk ez dugu sistemarik. Orduan, gure industria oso ahula da, alde horretatik, ez da. Oraingoz, bai, eta egia zen, marka da oso bak aldo dugu, ez egin barik. Eta orain emoten da, purka, urtean egiten bizpairu, filme ikusten dira, eta egia zen horretan ikusten dugu barriro literatura, eta euskal literatura, oinarria, osta bere oinarria dela, ezta? Alde batetik, erderaz egindan obabako liburua hartu du. Zera, oinarri. Eta bestetik, Kutxira Zubide Isabel, hor dekogu, ezta? Eta gero, aizpeagoenaga da bilen, egiten da bilen, zeru horiek, ez da, atxagaren eleberri hori, moldatzen, ez da. Ordan, orta bere, literatura hor dugu, oinarria. Bai? Baina, ahulegia da gure sistema. Ikusteko, esaterako literaturan, momentu honetan, gehien bat, realismoaren bidetik joaten bada, gero hori behar bada ez dugu ikusten zinean. Hor dugu aldea. Bai, behar bada geurean ez da ikusten gure batez ere zine sistema oso ahula galako. Dinezu hor hamarkada oso bat, Álvaro, galdu egin dela. Honek, jardunaldi honek hausnarketarako bidea zabaltzen dau. Gaia esku hartzen danean, aztertu egiten da, landu egiten da, eta horrek ostean hausnarketa bat dakar. Hamarkada oso bat galdu dela dinezu, zeintzuk dira utzuneak industriaren ahultasuna bai, baina badago hor beste... Beste bat eta oso nabarmena da diru laguntzena. Egia zen, zinea sortzea karue da. Oso. Orduan, diru laguntzarik ez badago nekez egin daiteke, ez da? Eta 80ko hamarkadan jaurlaritzatik eta instituzion publikoetatik alegin benetan berezia egin zen industria hori aurrera ebateko, ez da? Gero hori eten zan, batez ere diru publiko horrek beste gauza batzuetarako desbideratu ziralako. Bai,
Eta honegaz ez esan gure beti diru publikoa izan behar denik. Egia esan diru pribatua izan leiteke. Eta egia esan horretan oso gitxi alegindu da. Instituzio pribatuek ez dabe lagundu, edo ez dabe behar dan lez lagundu zinea sortzen, ez da? Eta hor dago beste aukera bat. Behar bada, gurren gortetan aleginduko dana, ez da? Behar bat ez diru laguntzarena izan zen, nik diru publiko barik industriak ez eban egin, eta gero emon jakon garrantzia telebizioari. Ia zen, telebizioak bete eban zineak itxi eban utzunea. Eta hor batez ere ETB-ren bidez, eta ETB-rako egindako telesaio horretan, ezken utzaldu behar horrek eduki dauan garrantzia, ezta? Zor telesaioetan, telesaio horrek albideratu daurez gidoilari barriak, aktoreak, ordan beste zera bat orain zinean ikusten duguna. Telebizioan trabatu diran aktoreak orain zinean dekogoz. Gidoilari horrek orain zinea idatzi leike. Ordan, bueno, ez daigun utzaldu marka horretan, 80ko markadan egindan beharra, baina jakina gehien bat gero hitu zan telebizioaren esparro horretan, ez da. Horregatik, zineak, eta gainera momentu baten, batezeke arteko eguna, Koldo Izagirreren gidoia daukana, berriro literaturara bueltatzen gara, ez da, benetan berriro. Izan zen gaiurra, euskarazko zinean, euskal zinea, euskarazkoa baino zehose zabalagoa da, ez da. Baina hor gaiur horretara helduta hor gelditu ginen, ez da? Eta pena bat izan zen, eta balgarria izan zen, ze hor aukera, ahalmen guztiak galdu ziren. Momentu baten lortu ziren ahalmen guztiak horretan gelditu ziren. Eta orain ozta bere kostatzen da, baina orain egiten dugu beste asmo bategaz, ez da? Eta da ikusleak izatea. Orain asmoa da ikusleak izatea, alik eta ikusle gehien izatea. Horregatik egiten dira, mota jakin bateko filmeak, ez da, purtsu bat, komediaren bidetik, komediaren hildotik doazanak, ez da? Errezagoak, eta, bueno... Hobeto hartuak, edo ikusle gehiago, ez da, hartzeko moduko, ez da? Hor zera bat, ez da, biltzen gara zine komertzialara, ez da? Eta zine komertziala edo benetan zine artistiko edo gigile edo zine autoreak, ez da? Hor gelditzen gara berriro hankamotx. Gurpila, hasi izan bueltaka. Eta jarraituko da bueltaka. Bai, eta gainera hori barik ezin dugu beste gauza bat sortu. Ordan hori behar dugu eta ikuslea behar dugu, argi eta garbi, bestela jai. Álvaro Rabelli, eskerrik asko hemen egoteagaitik. Ez horregatik. Ikusten dugu literatura gustoko izateaz ganera, zinefilo bazarela. Hala egintzen ez izaten. Alegintzen zara, lan jarraitu, eta geure entzuleak zine mundura apur bat gehiago urreratu baditugu. Bai, eta ikusi deiela filme honak. Alba da, bai behintzat. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko danai.